Azkoitiko udaleko iragintza departamentuko teknikari bat naiz, hiru apareja gaude momentutan, arkitekto bat eta tak bat. Ingurumen saileko beste teknikari bat, horiek osatzen du hirigintza departamentua. Etorri, jendearen telefonoz, e-mailez dauden dudak azaldu, argitu, o beste bat bilerak egiten ditugu, herritarrekin, departamentu desberdinekin, eta txostenak idazteginak, gero dekretu bidez jakinazteginak herritarrei, o eskara egin du nahi. Eta gero baita ere, proiektu txikiak idazten dira, ni urte askotan autonomoa naiz, gero eskonduta umeak izan dituen, bizitza aldatu egiten da, eta birplantatzen zu dana. Eta birplantamentu horretan lanare bai. Eta hasi nintzen administrazioko lana finkoa da eta beste segurtasun bat ematen dizu. Jendearekin harremana gustatzen zait. Eta beraien beharrak erantzuten eta laguntzen nola bideratu